Kideak, jaun andreok, egun on eta eskerrik asko gaur ekitaldi honetara hurbildu zareten guztioi. Agur bero bat bidali nahi diet halaber streamingen bidez ekitaldi hau modu virtualean jarraitzen dutenei. Gaur Europaren eguna ospatzen dugu, Eurobaskek eratu zenetik beti egin duen bezala, Eusko Legebiltzarrean. Bertan beti sentitu gara babestuta eta bultzatuta gure jarduerarekin jarraitzera, Europa federal, baketsu eta demokratiko baten alde. Horregaitik gure esker ona helarazi nahi diogu presidenta andreari. Eskerrik asko, Tejeria andrea. Y en el día más importante del año para nuestra asociación tenemos el honor de contar con nosotros con Eneko Landaburu, quien ha dedicado su carrera a Europa y con quien compartimos vocación y compromiso con la integración europea. Eskerrik asko, Landaburu jauna gugaz egoteagaitik. Eta Irune Lasa kazetariari ere agur bero bat jardunaldi honen bigarren zatian saria emango diogu, gure gizarteari eragiten dioten Europako gaiak zabaltzen egindako lanagaitik. Eskerrik asko zuri ere, Lasa anderea. El año 1950, un 9 de mayo, la declaración de Robert Schuman intentaba resolver los estragos provocados por la Segunda Guerra Mundial e intentaba también evitar una nueva guerra. Hoy, Europa y el mundo sin excepciones se encuentran ante uno de los momentos más duros y graves que podíamos haber imaginado, una terrible crisis de salud pública y un colapso general de las economías. En 2017, cuando las instituciones comunitarias abrieron el debate sobre el futuro de Europa, Eurobasque también inició su proceso de reflexión con el ánimo de hacer sus aportaciones al debate. Su primera conclusión fue que Europa era más necesaria que nunca y que era preciso revisar y reforzar el modelo y el proceso de integración política europea. Esto es, fortaleciendo su dimensión social, desarrollando la solidaridad europea y su vocación federal, fortaleciendo la dimensión comunitaria y regional de las decisiones e incluyendo en el modelo de gobernanza a naciones constitucionales y regiones con competencias legislativas. Gaur egun, osasun krisi izugarriak eta ondorioz ekonomiaren kolapsoak Europar kontzientzia piztea ekarri dute Europako herritar askorentzat. Eta horiek Europaren erreakzioa guri eragiten diguten gai asko konponduz aintzat hartu dute. Testuinguru berez konplexu batean, ondoko Brexitarekin, migrazio krisiarekin, populismoen gorakadarekin, Trump etaparen ondoren oso hondatutako aliantza atlantikoarekin eta nazioarteko harremanen eta harreman ekonomikoen munduarekin, zeinetan aldeaniztasunak Europa mindu baitu, baina pandemiari erantzun dio. Europak erantzuna eman du. Txertoa seguruen ikerketa eta garapena lagunduz eta hornidura eta txertaketa estrategiak koordinatuz. Eta pandemiaren ondorio ekonomikoei erantzun die berreskuratze plan baten eta Europar Batasunerako epe luzeko aurrekontu baten bidez pandemiaren eragin ekonomiko eta soziala arintzeko. Pero esta respuesta a la pandemia no es suficiente deja muchos claroscuros y muchos temas aún por resolver. Por eso también la conferencia sobre el futuro de Europa, que ayer se inició formalmente, es ahora más necesaria que nunca y una oportunidad que Europa y toda su ciudadanía no podemos desaprovechar. La conferencia debe suponer un nuevo impulso a la democracia europea, un foro público estructurado en debate abierto, inclusivo y transparente en torno a las prioridades y retos a los que nos enfrentamos. Para Eurobasque, la conferencia debe reunir a la ciudadanía y a las instituciones en pie de igualdad, propiciando una participación real y efectiva que conduzca a propuestas consensuadas. Por lo que insistiremos en un debate ciudadano europeo, respetuoso con todos los derechos humanos, que otorgue protagonismo a las personas y organizaciones de la sociedad civil europea y a los pueblos que, como Euskadi, conforman esa realidad plural y diversa que es Europa. Desde Euskadi, Eurobasque va a estar presente en este debate sobre el futuro de Europa, dando voz a la ciudadanía y a la sociedad civil vasca, siguiendo con el camino iniciado en el Congreso de la Haya por nuestros primeros europeístas en la construcción del proyecto europeo, haciendo propuestas en relación a la senda que deba transitar la Unión Europea en los próximos años. Eztabaida honetan, Europako proiektuaren arrakastak eta porrotak baloratuko ditugu eta gizarte gisa. Aurre egin behar diegun gai konplexuei eta erronkei buruz galderak egitea eta erantzunak aurkitzea espero dugu. Susperraldi ekonomikoa, garapen iraunkorra, aldaketa teknologikoa, klima erronka, zahartzea eta jaiotza tasa baxua, desberdintasunak eta kulturaren eta hizkuntzen babesa. Eurobasketik gure nahia balio komunetan oinarritutako Europa federal bat eraikitzea da. Hala nola, demokrazia, bakea, justizia soziala, elkartasuna, subsidiariotasuna eta aniztasunarekiko eta ingurumenarekiko errespetua. Zorionez, Euskadin europeismoak indartsu jarraitzen du hasieratik eta lehenengo europazaleen eta ondoren txanda hartu zutenen arrastoari jarraituz, lanean jarraituko dugu. Europak euskal gizartearen asmoei erantzun deiazein eta euskaldunok ahots propioa izango dugun Europa garatzearen alde. Eskerrik asko.